Ana Bermaet. Ondo orain BMC-rentzat, ona BMC-rentzat. Begira, ez da kasualitatea. Bina ordezkari zituzten bi taldetako ordezkariak iesi, Zer dan estrategia, iesaldi saiakera ona izan daiteke. Orain atzean pixu guztia, Sagane dauka. Berak hartu behar du erantzukizuna. Ez du inerro lagunduko. Ez, horrez. Oso ondo orain BMC, orain bai. 2 kilometro besterik ez. Ana Bermaet eta Nicolas Maes. Baldintza honetan, Ana Bermaetek garipena ia ziurtaturik leukake. Maes ipoituago dago eta ez da inazkarra gainera. Beraz, Omegarentzat ere ez dakit airan da. Ez guztia Sagarentzat hor da, azken minuan gora lasterketa, Xabin gora, metro batzuk lortu dituzte Ana Bermaetek eta azken minuan duzu hauxe, azken kilometroan sartu da lasterketa, hor da hor borroka, eta gertuago daukate helmuga Ana Bermaetek eta Nicolas Maesek, azken diator Peter Sagan, Ana Bermaet jotzen ari da, Nicolas Maesek ezin du, adientzia biziarekin Peter Sagan, biziruta gainean zutik Ana Bermaet, hori gaitasuna, ordoa Peter Sagan, Gaur Saganek irabazten baldin badu, aurrezko egin behar dugu. Aurrezko egin behar dugu. Zeren lana eta errematea dena bera jarri nahi ditu. Arrapatu egingo du, azken muinoan. Atzean Gilbert. Eta Badoa. Atzetik Gilbert. Badoa Peter Sagan. Erakustaldi ematen ari da. Kadentzia biziarekin. Gilbertek ezin du urturi hartu. Orain bai, Saganek ere kontuz orain. Orain, hauskoa pixka bat errekuperatu dezala. Eta ez dezala, Milano Sanremon egitako gauza berakin. Hartu ditzala neurriak, errekuperatu dadila eta esprinta joka dezala laburra. Atzetik Leukemanz dator. Kanzuleileko txirrindularia. Azken metrotan da lasterketa. Hemen da jokoan Bramanteko bezia. Sagan da indartsuena zalantzarik gabe, Ondo jokatzen baldin badu, berak irabazi beharko luke. Kontuz, ordua Gilbert, lehenko jodu Gilbertek munduko txapeldunak esprinean Saganekin. Metro batzuk aurratuta azkenean Sagan, ezkerraldetik, ordua Sagan. Eta Saganek irabazi du. Baikauna indartsuna izan delako. Moduan, Peter Saganentzat Brabanteko bezia. Eta aurrezko egin beharko dugu, Xavier. Itxistua jo eta hasi. Berok eta lanak egiten, han kaltxatakoan zaitiraturik eta ez zateko Alfonso.